Koldo Mitxelenako erakustaretoan izan gara. Ramon Esparzak 4 artistak garaikide aukeratu ditu eta 4 sorkuntzekin erakusketa osatu. Irudiak dira irudiaren barruan. Askotan ikusi ditugun irudiak, sortu berriak, lapurtutako irudiak eta abar. Irudiekin osatu dute irudien labirintoa. Eta gu, labirintoan barneratu gara. Gina Nadim, Javier Arce, Xina Makrae eta Iñaki Grazenea dira artistak. Hitzak igual ez dugu asko laguntzen guk ulertzerako orduan batez ere euskeraz, ez? Leizeak guk kobazuloa bezala ezagutzen dugu eta gazteleraz berriz abismos bazulo bat edo izango balitz bezala edo barranko antzeko bat edo lako zerbait, ez? Justuki, bueno, ideia hau edo dator Andrés Gide filosofoaren testutatik, bai? Beak erabiltzen zuen ideia hau edo, bueno, izendatzeko modu hau bere ipuiak edo bere kontakizunetan gertatzen zena azaltzeko. Beak dauka ideia hau miso abim dena, edo puestan abismo, edo leizean jartzea, leizea abismoren baitzulpen bezala, ezko bazuloarena horrenbeste. Eta, bueno, hartzen du ideia, heraldikan, armarrietan eta bar, nola dagoen armarrien barruan armarria, edo irudiaren barruan irudia kasu honetan, edo Andrés Gideren kasuan, kontakizunaren barruan beste kontakizuna, ez da? Edo meta kontakizuna, edo meta literatura, edo meta zinan gertatzen den bezala. Kasu honetan berdin, Ramon Esparzak hautatu ditun 4 artista hauek, egiten duten lana da irudi, aurre diseinatutako irudiekin edo aurre definitutako irudiekin, ez zuzenean baiek sortutakoekin. Honen hasiera edo esango genuke 60. hamarkadan bertan kokatzen dela, bai Andy Warholen bitartez edo Rauschenbergen bitartez, denak korronte berdinekoak eta garai berdinekoak. Ez hasi ziren publizitaterako eta erabiltzen ziren irudiak pixka bat arte bihurtzen, ez? Edo barneratzen behaien piezen barruan. Eta horrekin batera pop arta sortu zen, baina pop artarekin batera irudiaren erabilpen hori. Hori baino lehenago, pintura eta argazkilaritza hortxe, baina pintura didezen naturaletik hartu eta pintatu edo bestela zu sortu zerbait berria. Ez irudi bat oinarri bezala hartuta eta orduan hasi zen pixka bat, ez? Batez ere Warhol da oso erreferente erresa ulertzeko, ez nola hartu zituen, starsak edo beak deitzen zitunak, zinekoak eta bar, eta hartu eta fusilatu egiten zituen, eta errepikatu egiten zituen, eta horrekin piezak sortzen zituen. Kasu honetan ekarri ditu 2 proiektu ezberdin, hemen daukagun hau, honekin guztiarekin batera eta bideoarekin batera Filmscamps deitzen da, eta da beste proiektuak ere ikusiko dugun, edo gero komentatuko dizueten beste proiektuaren harira sortutako proiektua da, ez? Da gauzari berriena edo egiten ari dena. Deitzen da Filmscamps, alemanez 5 kamera direlako eta beak kokatu zituelako 5 kamera Berlinen kaleetan, ez? Eta proiektuaren hasiera izan zen, ikusten dezuten bezala bideozaintzako irudia diela, eta bere ideia zen jarraitzea bere bizilaguna, bere emakume bat, bizilagun bat, ez dakit atentzioa dituzen, eta okurritzaien jarraitzea, ez? Horren harira sortu dira alde batetik kartel antzeko hauek, bideoa, hor daukagun beste konposaketa hori, eta pare bat kuadro. Beak azaldu nahi diguna, jakingo ez duten bezala, dena trampeatuta dago, ez? Eta kasu honetan adibidez, leheno komentatzen dituen kodeen harira ditugu timerrak, ez? Timerrak kokatuta irudietan. Nola guk, gizartetan biziganok badakigun edo uste dugun timerra ikusita, baina irudia erreala dela, ez? Edo hori iruditzen zego. Kasu honetan, ikusten dugu ez beak grabatutako irudia dira, timerra batzutan egitazkoa da, bestetan deskontekstualizatuta dago, eta egintzuna izan zen jarraipen hori, eta tartean bere irudiak sortu zituen. Eta asko dira ez suertatu zen irudiak, baizik eta beak pixka bat aurretik pentsatuta aktore antzeko batzuk edo estenografia batzuk eginda. Bideo neukiko genuke
txokatzen diguna edo, bada, emakume bat agertzen da bere etxean, biluxik dagoela iruditzen zaigu, kristal baten bitartez ikusten dugu, hori adibidez ikusleari oso harrigarria edo egiten zaio, ez? Eta inkluso indignatzea edo iritsi direnak ikusi ditut, ez? Nola da posible, grabatuta egotea, hori emakume bat biluxi, bere bizilagunak kasu honetan. Planteatzen duen dialogoa edo pixka bat publikoaren eta obraren hartan hori da, ez? Pixka planteatzea noiz arte edo zu puntura arte ematen dugun guk eskubidea edo gure irudia nonbait jasuta egoteko edo artxibatuta egoteko. Bera egon duzela Hollywooden lanean, orduan zinemundua nahiko gertutik ezagutzeko aukera izan zuen, ez? Eta justuki hemen daukagun obraren parte hau hortik dator, ez? Edo fetitxetik edo kontatzen ziren kontakizunetatik, ez? Zati hau deitzen da The Projectionists, edo Projectionist, singularrean dela, bai. Eta, justu hortik dator, ez? Proiektatzen duen jendeak nola gordetzen dituen beretzako pelikuletako hainbat fotograma, ez? Fotograma bakarra, baina pelikula ezberdinetako fotogramak, ez? Eta, ideia hori oso interesgarria egiten zitzaio beari, eta jakin nahi izan zuen ea benetan egia zen edo kondaira bat zen edo, ez? Eta horren arira hasi zen eta aurkitu zuen nola fotograma hauek, zegoen hainbat jende eramaten zituna behen karteran gorde eta behen seme-alaben argazkien ondoan, ez? Fetitxe moduan edo, ez? Eta horrek dakarren guztia, ez da eramazu fotograma bat, baina fotograma hori barkatu zurea da, zurea bakarri da, ez dago beste inon, ez da proiektatu inoiz. Ez dizu fotograma hori kendu egin duzu. Orduan, justuki fotograma hauek ez dira inoiz zinean proiektatu, ez? Eta dira, pelikula oso ikonikoak edo klasiko bihurtu direnak ia, ez? Alde batetik ekarri ditu estrujados deitzen diren horraren parte, eta beste alde batetik sasi irudiak edo imágenes bastardas. Hasiko ga estrujados hauek ikusten, argi ikusten den bezala, oso irudi ikonikoak, pinturan oso apurtzaileak edo izan ziren irudiak. Daukagu Picassoren Guernica, hor daukagu Delacroixaren askatasuna herriaren gidari, eta lurrean bola bat eginda daukagu Goyaren maiatzaren 3ko fusilamenduan kuadraren erreprodukzioa, ez? Ikusten duzuten bezala, txuri beltzeko erreprodukzio batzu dira, erresoluzio baxukoak, eta fijatzen baldin badate edo, urrutitik ikusten da, pixelatuta egongo balitz bezala, ez? Honekin, erakutsi nahi izan duna, edo egin nahi izan da, esan dizuten bezala, erresoluzio baxuko kopia bat, eta sortu bai fotokopiadora batek edo baita ere imprimatzean egiten den mugimendu horren bitartez, bai goitiberako eratze horren bitartez edo artillarekin egiten den bezala edo tapizekin edo egiten den bezala, sortu irudi oso bat, ez? Orduan, rotulagailu batekin kalean pintatzeko skaterrak eta entzun dituzten rotulagailu horietako batekin pintatu du goitibera ezkerretik eskubira edo erreproduzitu du obra oso ezagun hauetako bakoitza. Hemen atzean zer dago, beste alde ikusten duzute estrujado hau edo simurtutako horri hauek, ez? Guk marrazki bat edo apunte batzuk hartzen ditugunean zerbait idaztera goazenean eta ez baldin mazaigu gustatzen, irudi hori oso ikoa da, ez? Simurtu eta zakarretara botatzekoa. Beak egin nahi izan du hori pieza hauekin, direlako, bere garaian izan zelako oso punteroak eta bar, eta oso garrantzitsuak, baina baita ere gaur egun noiz egiten genuen irudi inbasio horren bitartez edo estimulo horien bitartez, nola erabiltzen dien pila bat, ez? Bai museoak promozionatzeko, publizitatzeko,
historia edo gizarte liburuetan, askotan ikusi ditugun irudia dira, eta askotan ja deskontestualizatuta aurkitzen ditugu, ez dakigu ez da zinena diren, ez zertako egin ziren edo, ez? Bueno, hori pixka bat, horrei buelta eska bat emateko edo, hau proposatzen dugu. Jena Nadim artista inglesa da, bera bertan jaiotakoa da, baina bere gurasoak migrazioaren bitartez bertara iritsitakoak dira, ez? Proposatzen dioguna, irudi hauen bitartez, da pixka bat multikulturalitate hori azaltzea, edo, dira Ingalaterrako edo Erresuma Batuko esan ezagun postalak edo irudi klasikoak, oso bukolikoak batzuk, folklorikoagoak besteak, esango nuke direla bertako paisaiak, ez? Hemen Euskal Herriko paisaien liburu bat hartuko bagenu bezala, bertan liburu hau, ez? Justuki da The Picture Book of Britain. Bertatik jasotako irudiak hartu zituen, eta gain jarri zizkion beste batzuk. Orduan, daukaguna da, estanpatu baten bitartez edo zulaketa baten bitartez, trokelatu baten bitartez, ikusten dugu azpian dagoen irudia goikoaren bitartez. Honekin pixka bat esan nahi duena da berak, nola gaur egun ezin dugun gehiago begiratu Erresuma Batua bezala, ingelesa balitz bezala. Horregatik hemen dauden motiboetako gehienak badira islamikoak, beste batzuk aborigenak ere badaude, eta asiatikoren bat. Orduan horien bitartez edo filtro horien bitartez ikusi behar dugula gaur egun Erresuma Batuko kultura.